Basa jaun lapurra, ipuinaren ondorengo ariketatxoak. Eta hasiko gara, ulermen galdera batzukin. Baina norbaitek etorri hartzuen eta kale egin dit. Ikusten bauzue baten bat, zuek abisatu, Ez dut inor ikusten inon. Oi, bele jauna, beti sekulako sustoak ematen dizkidazu. Bueno, nola lagunduko diguzuzuk gaur? Zer egingo dugu zurekin? Gezur potoloak esango ditut, eta zuek asmatu beharko duzue, benetako egia nola den. Bale, ez du ematen horren zaila, beti sekulakoak botatzen ditu eta. Ea ba, bota lehenengoa. Ipuin honetako benetako protagonista Arkumea da. Bigarrena. Ea. Perutxo azkarragoa zen Argitxu baino. Baina tontoarena egiten zuen lan gutxiago egiteko. Eskakiatzeko esaten dena. Badakizue, ez da? Ea ba, 3. Basa jaunak herriko jendeari opariak eramaten zizkion. Horregatik asko maite zuten. Olentzero bat bezalakoa zen. Bai, berdina. Ea, bota horrengoa. Argitxuri ordea, basa jaunak etzi on oparirik ekarri, haserretu zen, eta horregatik joan zen bere etxera, bere opariaren bila. Nik egingo nuken bezala. Ea, ze gehiago duzu kontatzeko bele? Basa jauna Argitxurekin maite mindu zen. Eta basa jauna ez bakarrik, Argitxu ere basa jaunarekin. Eta horregatik geratu zen basa jaunaren etxean bizitzen. Eta eskondu ziren. Eta maskota asko izan zituzten. Izan zuten enentxuge bat, izan zuten hartza, enbelea, erbia eta txingurria. Usoa falta zitzaizuen, ja, familia bukatzeko, eta usoa. Zer gehiago bele jauna? Ea ba, Perutxo esnatu, eta arreba nola etzegoen, arreba etzegoen ez, bere bila joan zen, hori ez da gezurra, aber nola bukatzen duzun esaldia, joan zen, gosaria prestatzen etzekelako. Ondo bukatu duzu, bai. Bale. Perutxok Argitxuren arropa jasten zuen askotan, eta egun hartan ere jantzi zuen, guapoago egoteko. Hori bai, eskutuan. Eskutuan, zergatik ematen zion lotxa? Homen, normalean mutilek gona ez dut eramaten. Apaizek eramaten dute? Arrazoi, apaizek bai. Oiek aldute, bestek ere bai, haizu. Ze gehiago duzu esateko, Argitxuri lamia batek lagundu zion eren sugea hiltzen. Urrengoa, ja? Basa jaunak arrautzei alergia ziren, eta horregatik hil egin zen arrautzarekin kopetan jotzutenean. Bale. Hori gustatu zait alergiarena. Zuen artean ere bada alergikorik? Badakizue bai, ze gaizki pasatzen den horrekin. Eta zer, beste bat botako duzu? Bai, azkena. Basa jauna hil zenean, herrian oso triste danak, akabo opariak. Opariak ez dakit, baina gezurrak gaurko bukatu dira, bele jauna? Bale. Hizkuntza ariketak einko ditugu orain, bele jauna kalde egin duenean. Eta, begira, arkumetxoa dugu. Zuzara, basa jaunak zu lapurtu zintuen, ez da? Bai. Perutxo eta Argitxuren etxetik lapurtu zintuen txikito. Bai. Eta susto hartu zenuen. Bai. Beti esaten duzu baietz? Bai. Eta ezetz? Bai. Izango da ez? Bai. Bueno, badu arkume nahiko positiboa gurekin. Ea, zer egingo dugu? Adibidez, badakit. Ipuin honetan bihurtu aditza behin baino gehiagotan entzun dugu.
Baina zuek konturatu zarete batzuetan gaizki erabiltzen dugula, guk akatsak esango ditugu, eta zuek zuzendu egin beharko dituzue. Adibidez, nik esaten badut, hartza belez bihurtu zen. Oi, min eman diteta dena. Belez bihurtu zen? Nola esango genuke txukun, Bai! Bakarrik esaten duzu bai? Bai! Bele! Hori ere, badaki. Bihurtu aditza badaki ondo erabiltzen. Eskerrak bestela ze laguntzailea. Bele! Bele bihurtu zen, eta ez belez. Bele bihurtu zen. Oso ondo. Eta belea, beste akats bat botako dut, prestatu belarriak. Mina handia egingo dizue. Belea erbian bihurtu zen. Oi, ze mina! Ondo dago hori esan da? Ez! Hombre, ikasi duzu esaten. Belea erbi bihurtu zen. Oso ondo. Eta erbia beste akats bat, Uso batean bihurtu zen. Ez! Nola esan behar da? Uso bihurtu zen. Arrautza txitoz bihurtu zen. Ez! Txito, honek ere mina hartzen du olako akatsekin. Eta txitoa oiasko batean bihurtu zen. Ez, oiasko! Eta zuere nahiko bele bihurtzen ari zara. Egin duzu. Aserretzen hasita zaudean beste akatsekin. Eta oiaskoa nire afarian bihurtu zen. Nire afaria! Edo nire afari, hobeto, ez? Bueno, nire afari, hobeto? Biak entzuten dira, neko txukun daude. Afarian ez, ene hori seguro fuera. Eta nire afaria... Kaka! Bai, kaka bihurtu zen, adibidez, baina kakan ez, Ondo, irakurtzen ez baduzu, astoz bihurtuko zara, hori ondo dago? Asto! Hobeto. Eta txala, behi batean bihurtu zen? Ez, behi! Hobeto, bai. Igela, printze! Bihurtu zen, oso ondo. Eta musu ematen badizut? Igela, ez, igel! Igel, bihurtuko zaitut? Edo ardi. Ez, lagun bihurtu naiz, zure laguna. Eta zuek bihurtu zarete, bihurtu aditzaren erabilpenean edo aditu, esperto. Kaixo gixakiok, lamia naiz. Bueno, hau, txiste bat da, euskeraz ez dakizun ontzat, lamia, de la mer. Baita ere, que viene de la mer, ze itxasuan ere ibiltzen geragu. Bueno, hau zen aitzaki bat, txupatxusak asko gustatzen zaizkit. Eta ez nuen aurkitzen momentua, txupatxus bat jateko. Izan ere, lamiei gozokiak asko gustatzen zaizkigu. Ni Bidasoa ibaian bizi naizen lamia naiz. Baina, bueno, lamiak mundu guztian zehar, gaude. Adibidez, Galiziara joaten bazarete, anteitzen digute, Mouras. Asturietan Xanas. Eta Katalunian Donas da igua. Izen ederrak ditugu, ez da? Lamiok. Hala ere, familia handi bateko kidea gara. Hama, arkeztuko dizkizuet. Adibidez, bagara, arraiz atxa dugunok, ez da nire kasua, nik ahate hankak ditut, soineko honen azpian. Hau da pixka bat nire argazkitsua. Bueno, hor ikusten dira oinak, bai, hauntza oinak dira ez, hau, nire lehengusina da. Hemen duzue Mari, gure jainkosa, familiako nagusia, familia burua. Hemen sorginak ere gure familikoak dira. Hau, tartalo, ez da? Barkatu, Basa Jaun, gaizki ikusi dut. Lehen entzun duzu ez da? Basa Jaun lapurraren ipuña. Izan ziteken honelakoa. Euren zurea, hau ere familikoa dugu. Olentzero. Iratxoak. Gizotxoa, gizonotxoa. Eta jakina tartalo, besteak beste, hauek denak
Euskal mitologiako personaiak dira. Gure familikoak, denok gera, izaki mitologikoak. Baina, aztu besteak, orain itzengo dugu, lamietaz. Ara, garai batean, elizaketa egiten hasi arte, jendeak gugan sinisten zuen. Eta sinistu baina bete-betean, ez hola ipuinetan bezalako personaiak, ez, benetan sinisten zuen. Baina noski, gero iritsi zen Eliza eta hori dena kanpora, Virginiak eta santuak eta kismi jaio zen, haiek esan moduan. Lamiok normalian izaten dugu, ile luzea, gustatzen zaigu orraztea, orrazi bat erabiltzen dugu urrezkoa dena, lapurtzen badigute, izugarria serretzen gara, baina berez, txintxoak izaten gara, lamiok. Eta gehien gustatzen zaiguna gauza gozo eskain, ura da. Beti behar dugu uretan egon, erreka bazterretan, iturrietan, itsasoan, eta normalean, eskutuan, gizakiok gu ez ikusteko. Baita badugu beste gauza oso ona, arkitekto zoragarria gara, gai gara, ez bakarri gara, neska ederrak, gai gara etxeak eraikitzeko, zubiak eta horrelako gauzak. Baina, beti esan izan da eta hala da, lamiok badugula pena handi bat bihotzean, izan ere oso erraz maite mintzen gara, eta beti gizakietaz, eta normalean gizonetaz, seguro egongo dira emakumetaz ere maite mintzen direnak, baina ni gizonetaz. Eta gizonekin, hasieran oso ondo, nobio-nobia bihurtzen gara lamiok, eta gizakiok, baina oinak ikusi orduko akabo fandango. Nik ez dut ulertzen, zergatik ezote zaizkien gizonei ahate oinak gustatzen. Aski politiak dira, originalak oin palmipedoiek. Baina gustatzen ez. Eta abandonatu egiten gaituzte, eta orduan gu sufritzen hasten gara. Ez da oso ideia ona, lamia izatea, ez pentsa. Asko sufritzen da, lamia izan da. Baina, ni garai honetan, badakizue, iritsi naiz adin honetara, eta nere buruari esan diot. Nekatu naiz gizonen atzetik joateaz eta alako txorakeritaz. Badakizue zer egin behar dudan? Egin behar dut. Ilea moztu, soineko hiperpolitau kendu, baino jantzi bat jantzi, eta igeri egitera joan. Eta baietz bihurtu, igerilari txapelduna. Gizakien artean, denoi irabaziko dizuet. Ikusiko duzuet. Segundo bat. Taran! Aupa la mia! Denoi irabaziko dizuet. Akabo, gizon kontu txoroiek.